Bueno, berriz ere voltatu da, Zeledoi. 2 urte pasa ondoren, berriz ere. Berez izan alda. Joder, ez duzu ikusi. Bai, nengoen, primera junda dena, eta, bueno, irrikitan nengoen, ez? Urduritasuna baita, baina, bueno, pisu barroan nengonean, azkenean, itxaroten, ea panpina sartzen zen lehiotik, eta, bueno, ja, atera nahi zenean, dena eman dut, uste dut. Bueno, claro, ja da 20. urtea, ezta? Bai, aurten 20. urtea. Aurten ez nuen izan behar Zeledoia. Beste bat Zeledoi bat izan behar zuela. 2 urte parentesi hori eduki dugu. Bai. Eta momentu horretan utzi behar nun. Izango zen, 20 eta 21. Aurten izan beharko luke beste bat, baina, bueno, nola ez dira jaiak egon. Hoi irakurri du zerbait, eta hor iratik eta leheno komentatzen, eta kalian badire bersio desberdinak. Aber, zuretzat hau da, 20. 20. hori da. 2 urte pasatu dira, festarik gabe, bueno, zuretzat da, 20. 20. jeitxe girea. Ni jeitxe ditut 20 bider. 20 bider. Eta zure helburua da, zenbat aldi zeitea? 20 bat. 20 bat. Iñaki Landak egin zuen bezala, hori da. Nork intzun? Iñaki Landak 21 urte. Eta Jose Luis Isazin lehenengo Zeledoia 22 urte egon ziren. Eta orduan ez zuk eta ez Iñakik ez duzte gainditu nahi 22ko eta bizarret, errespetu bat. Errespetu moduan, bai. Adibidez, Isasi egon zuen 22 urtez, baina urtean, 23, baina badakizu gertatu zen hemen martxuaren inguruan, eta Isasik esan zuen, berak ez zela ateratzen. Eta horrezegatik ateratzen beste Zeledon bat, Oribe, urte horretan. Bakarrik horretan. Hori, eta Isasi ez ziren zenbatu. Eta horren horretik Isasi baditu 22. Eta zuek errespetutan nahi duzu. Hori da. Eta, bueno, errespetu hori egorde behar, behintzat, datorrena, ikusiko duz egiten duen. Bale, eta orduan galdera bat, behin ja Zeledoia aukeratzen zaituzte denean, Zeledoiak erabakitzen du noiz arte jarraitu postu horretan? Ez dago epea egiteko. Egon zaitezke urte bat, 2 urte, 3 urte, edo 50 urte. Hori zuk erabakitzen duzu. Hau da, Zeledoiak erabakitzen du, zenbat denbora egoten duen, hori da. Eta nik hori, niri Iñaki Landak azaldu zuenean, bere iritsia, nik bentsatu nuen, bentsat nik egingo dut, eta 21 urte egongo netzen. Gaina historia politia, ez gainditzeko 22ko zer hori. Eta orduan, urrengo galdera, zuk usten baduzu, behar dugu beste Zeledoi bat. Hori nork erabakitzen du? Komisión de Bluzazin eta neskak. Erabakitzen, baina ez aurkezten. Hori da, gakoa, zuke? Ez ara aurkezten, ez duzu zaten. Nik izan nahi dut Zeledoia, ez. Beraiek egoten dira, Zeledon, bluzetan ezkenen elkartean, esaten dute, nor egin dezake hori. Daukagu kuadria honetan, hau, eta hau, eta hau. Beraiek eta hitz egiten dizute zurekin. Pentsatu dugu, zu izatea Zeledoia. Hori gertatu zitzaidan niri. Eta nik bi gauza eskatu nion, bale? Ondo diritxot, baina Iñaki Landarekin hitz egin nahi dut, aber zer den Zeledoi izatea, porque ez da bakarrik ikusi duzuna, ez? Abuztuaren laua jaistea, azkenean urtean zehar gauzak asko dituzu egiteko, eta bigarrena zen, bueno, nire emaztea dena orain, lehen ez zen emaztea, baina ezan behar nion, jolik ezan didate, zio izatea, baina Zeledoi izaten baldin bazara, hemen egon behar gara, abuzturaren bost egun, eta azkenean zuk eramaten duzu politena, eta gertatzen dena beti, emaztea edo etxian desun handia, azkenian berak egin behar du, egon behar du, berak esan duena. Umeekin, eta zuk ezaude, parrandan edo ez parrandan, hemen egoten nahi zenean, jolik adibidez dago ja, unazekin, berarekin aguantatzen, urko ja 15 urte dauka, ja ez dago nirekin goian, egon daia bere lagunekin behan, eta esan ditu, bueno, aita, utzi da zu pizkat ateratzen, ez? Ordu batan edo ordu batan terditan, ja esango diet, urko, goazen etxera gun behar gara, bihar, blusa moduan atera behar dugu, eta goizeko 8etan egon behar gara Gasteizen, ja. Eta gaina zure kasuan, parrenden behar, gaina behartuta. Ofizioarekin bada. Azkenean gustatzen zaizu, eta ofizio hori zernako gustatzen dena, ez? Baina gero, ari nintzen pentsatzen. Orduan, urrengo Zeledoia aukeratzeko, aukeratzen aldute esan, edo anaiz, edo iratian da. Zan daiteke emakume bat? Bueno, galdetu beharko diogu... Eta lehen daiz igualde izango litzake? Baina, blusa talde batean ateratzen dira.
Irati? Orain ez, baina atera izan nintzen, txinpartak taldean aspaldi baten, ez Ba, dakit. bueltatu beharko, dezu. Igual onartuko naute oraindik, da igual aukeriz daiteke. Blusa izan behar Aukeretu zara. izateko izan behar duzu blusa edo Blusa edo neska. neska, hori da. Amiga, orduan Irati izan duzen, baina gaur egunez, amiga. hori da. Nik Eta bat ni egingo sekula nuke ez. ja inskripzioa. Igual bai, Nik Arai? sekula ez, sekula ez. Etzara izan? Enaiz izan. Orduan etzara izan entzeledoia. Ez, ezin dut izan, ez. Ze pena, ez? Bueno, Bera jakin. desberdina da. Azkenean, jaiak bizitzeko, bizi dezakezu, ba hori, pasiatzen, edo blusa bezala, edo neska bezala. Gauzak desberdinak dira. Azkenean, zaude, blusaekin, blusa taldean, zaude, ba, bihar, bostetan, edo 25ean egon ginenean, ba hori. Goizetik gauera, egoten zara, gauzak egiten, eta blusa bezala. Gero, ba, egon behar zara, ala ez. Beti gertatzen da, 6an, 7an edo 8an, pintxatzen, puskatzen duzu eta etxean geratzen zarela, ba, azkenean, ni behintzat, Bai, nekea eta, bueno, kentzen duzunean barkak beti esaten dugu. Beste egun bat, baina bederatzean iristen denean esaten Dela, dugu. dela hogei urte erraxo batatzen zen, honez. Bueno, hori galetu beharko diozu Joliri, bai, ezagutzen duzu eta esaten dit, jode. Bueno, azkenean ateratzen zara, eta aurten desberdina horrezegatik. Urko ja ateratzen da blusa moduan, eta egon behar zara pizkat begiratzen abertze egiten Eta ja arro, neratxa da. Arro bai. Arro. Baina bak. Hori. Hain neratxa da. Egon behar zara azkenean, zaiatzen dira, 15 urteekin zaiatzen dira berkari motxo bat edaten duten, edo orduan. Hori da etxen erratutena, hendek erran ez, edaten dute. Bueno, zaiatu behar dugu. Ez gara la ez da egin dondek erratiak, eta guk gaur ezagutzen duela pixka bat. Hori, joder,